Atletik taldeko jokalariak Valentzian daude dagoeneko asteazkeneko kopako finala prestatzen. Astelenean hainbat zale hurbildu ziren La Calderona hotelera jokalari zurigorriak animatzera. Atletikeko 5 jokalarik prentzaurrekoa eman zuten bertan bildu ziren kazetarien aurrean. Iraola, Jeste, Ozio, Iraizoz eta Llorentek partida aurreko egunak nola bizitzen ari diren azaldu ziguten. Egia zan, denok daukagu gogoa ja partidua noiz iristen dan. Gu partidua alik eta beren ari gara prestatzen, ilusioa askokin, urduri, normala da pixkat urduri jotia, baina nik pentsatzet tentsio puntu horrekin jolastiare guretzat ona dela. Momentu berezi asko izan ditugu orain arte, bai semifinaletan, bai atzo egun hauetan ere, eta ahalegindu egin gara alden hoberen bizitzea, jende guztiarekin, posik gaude jendea horrela gotea gurekin, eta gertatu den guzti hau indarra ematen digu aurrera jarraitzeko partidu honetan. Bartzelonaren aurka zer nolako finala espero duten azaldu zuen Iraolak. Argi dago, denok espero dula hasiera ona egitea. Bartzelona denok daki udala talde arriskutsua batipat aurretik jartzen denean. Eta espero du partidu hasiera ona egitea. Mal bada aurretik jartzea, baina horrela ez badale bai, bukaerara arte topera egin behar dugu, ezta. Iraizozen ustez, zaletuen berotasunak mesede handia egin diezaioke taldeari. Guk gure papera handia daukagu, nola gu gara jokatzen duguna, baina gure afizioak ere beti egin duen bezala bere papera dauka, guretzat oso importantea dira, eta dakigun bezala gurekin egongo dira partidu osoan zehar bai hemen Valentzian eta baita Bilbon ere, Euskadi osoko jende guztia gurekin egongo da, eta hori ere indarra handia esan dizuan bezala ematen digu partidurentzako. Jesteren esanetan berriz, taldeak erantzunkizun handia du bere gain, eta ahalegin handia egingo dute zaletuei postasuna emateko. Aitor Oziok beste alde eskertu egin nahi izan du beste behin ere zaletuengandik jasotzen ari diren babesa. Eta Fernando Llorentek berriz oso argi ikusten du zurigorrien garaipena. Y vamos a ganar esta final.